Gaur bine Elgarrezta emakundaren zuzendaria dago gurekin. Elgarrezta Andre, egunon. Egunon guztioi. Eta pentsak gaurko eguna etortzen denean, martxoaren 8 iristen denean, nik uste askok egiten dugun hausnarketa badela, ze paper dagokitz niri gaurko egunean. Nola definituko zenuke, nola egin behar du norberak hausnarketa hori zure ustez? Bueno, galdera politia da, eta nik uste dut feminismoak nik uste dut azken aldi honetan eta betidanik galdera hori plazaratzen du, norbanakoak eta gogoeta bat egiteko, ez? Bueno, batez ere giza balioetan eta bazenolako jarrera erakusten dugun, ez? Bestearekin. Izan beste hori emakume bat edo gizon bat. Eta horren oinarrian eskubideak daude, dudari gabe. Eta gogo eta horretan nik uste dut, egokiena izango zen eskubideetara edo oinarri horretara heltzea. Oraindik ere, gaurko eguna etortzen denean asko uste dutelako emakumeek aldarrikatu beharreko kontu bat dela. Halaxe da, eta sarretan oraindik ere gizartean oso errotuta dago feminismoaren diskurtsoa, feminismoaren adierazpenak soilik emakumearentzat zuzenduta daudela, eta feminismoa da nolabait ikuspegi bat gizartea eraldatzeko eta giza balio horietan edo eraikitzeko. Esango zenuke feminismoari etsai berriak sortu zaizkiola, edo feminismoaren uste faltsu horrek, edo aurre iritziz jositako kontzeptu horrek dauzka etsai berriak? Ez dut uste etsai berriak eta direnik, agian betiko etsaiak eta direla. Eta betiko etsai horiek aurkitu dute espazio interesgarri bat, edatzeko espazio interesgarri bat, espazio digitala, nolabait feminismoak azkeneko urte hauetan eman ditun urrats hoiei freno bat jartzeko. Horri deitze zaio negazionismoa, edo espazio digital horri manosfera izena hartu duena, eta, etsai horiek, nik esango nuke betikoak eta direnak, eta ez dut esango gehiengo bat denik, baina bai eragina izaten ari dela, eta horrexegatik aurtengo kanpaina, gai horretan zentratu da nolabait, adi eta erne egoteko gizarte bezala. Mira, segituan kanpaina konkretu hori buruz galdetu nahi dizut, baina aktualitateak gaurko izan bertan erakutsi dugu zergatik den beharrezko egutekian oraindik gaurko eguna izatea, Orihuelan hilketa matxista izan da, Madrilen hilketa saiakera, horren urrutira joan gabe asteburuan bortxaketa kasu baten berrire izan dugu, Bizkaian, Leioan, gizarteak badauka halako sentsazio bat estankatu xamar egonote gaitezken, ukaezina da, esparru askotan aurrera pausoak ematen ari garela, baina oraindik halako salaketa kopuru altuak eta jasotzen ditugunean, badago estankamentu puntu bat, ez gara nahi bezain azkar aurrera egiten ari. Bai, normala da, gainera ikusgarritasuna, zenbat eta ikusgarritasuna ematen zaion gaiari, ikusten ari gara kasu gertatzen direla, eta barai plazaratzen direnak. Garai batean ez bezala, esan beharra daukagu eta hori ere nolabait onartua dagoena ikusten duguna izeberpunta badela, baina egia da egiten ari garen lan guzti horri esker, ari gara zerbitzuak, baliabideak gehiago jartzen, eta ja ez dugu onartzen nolabait edo ezkutuan mantentzea, eta nolabait emakumeak ere nolabait babesa gehiago sentitzen dute, eta salaketak handitzen ari dira, baina ezin dugu esan kasu gehiago daudenik. Ze estadistikari begiratuta ikusten duguna da errepikatzen kopuruak, edo ikusten ditugun kopuruak, urtez urte errepikatzen direla. Eta azkeneko urte gutxitik ona ikusten da igoera bat, eta ikusten dana da azkeneko marko legala, hain zuzen ere soilik baietze eta lege 2022tik onartutako legearekin, nolabait marko juridiko berri bat badaukagula eta sexu indarkeria ere salatzeko aukera eta baita ere baliabide gehiago daude. Baina hor, inflexio puntua, Elgarrezta Andrea, non egon daiteke? Egia da, urtez urte salaketa kopuru gorakada horri buruz hitz egin dugula,
aurten erasoak 30% dira, beti ere referentzialtasun datu hori salaketetan jarrita daukagula, eta beti argudiatzen dugu orain gehiago salatzen dela, kontzientzia handiagoa dagoela, emakume askok ere orain identifikatu egiten dutela legez kanpoko ekintzatzat lehen identifikatzen ez zutena, non dago inflexio puntuan, noiz arte izan daiteke salaketa kopuruaren gorakada eta ez kasu gorakada? Erantzunik ez daukat horretarako, baina garbi daukaguna da, prebentzio eremuan benetan sekulako erronka badaukagula, eta lehen ikusi ditugunez, irudiak ikastetxean eta maskulinitateari buruz egiten diren tailerrak eta baitare lanak, ze garrantzia duen baitare gure gizartea eraldatzeko behar dugun eraldaketa horretarako behar ditugun tresnak. Eta horretarako egiturazko arazo honi tresnak eskaini egin behar diogu gizarteari eraldaketa horreta nolabait bilakatzeko, ez? Eta, zentzu horretan emakundek ja nahiko ibilbide luze batetik gizonduz programarekin aspalditik dator lan egiten, eta horixe da poliki-poliki geroz eta gehiago zabaltzen ari den baitare programa bat, gainera nolabait izen ona badauka ez bakarrik Euskadin, baizik eta Euskaditik kanpo ere, baitare beste herrialdetan, eta iruditzen zaigula badauzkagula nahiko tresna, baitare modu egituratu batean, ikastetxetan, aisialdietan, gure datozen belaunaldiak berdintasunean hezitzeko. Neska mutil gazteenen ahotsak batu ditugu, uste dut gainera entzuteko moduan izan zarela, asko euren artean ikaskideak dira, eta alde batetik entzun ditugu emakumeak aitortzen, zenbat esparrutan jasaten duten violentzia matxista hori, eta beste alde batetik, gizonezkoak aitortzen, nola euren inguruan ez duten halako kasurik izan, nola ezetz? Alboan ikaskideari zaizu aitortzen hori, oraindik bada arazoetako bat, begietako benda hori ez dutela gizonezko mutil gazte asko kendu? Azkenean gazteak dira, aurrak dira, eta zalantzarik gabe aurrarengan eta gazteengan ezin da zama hori jarri. Azkenean beraiek egiten dutena da, gizartearen isla hori nolabait beraiek hartu, eta nolabait erreproduzitzen dute horrelako jarrerak. Horrexegatik, hain importantea den, eskidetzaren eta planak eta tresna horiek ez bakarrik hezkuntza sisteman garatzea, baizik eta heziketa hori etxetikan hastea, ez? Eta berdintasuna balio gisa bezala etxetikan ere heztea, ez bakarrik familia, hezkuntza sisteman, baina baita ere medioetan, enpresatan, eta momentu honetan baita ere teknologiak albideratzen ditun gailu hoien bitartez, baita ere giza balioiek, berdintasunaren balioek nolabait zabaltzea. Gainen dauzkazuen erronkei aurre egiteko beti defendatu izan duzu erakunde desberdinen arteko elkarlan hori, askotan gauza instituzionala, gauza protokolari hitz egiten dugunean, oso aldenduta, distantzia oso handiarekin ikusten dituguen justu belaunaldi berriekiko, zuen autokritikan hori sartzen da, kosta egiten zaizuela gazteenengana iristea zuen mezua txertatzeko? Nuke hori esango. Egia da, rol diferenteak eta erakundearekiko ikusten dugun batasuna horixe da, ez? Transmititu nahi duguna baita ere gizartean ere. Eta iruditzen zait oso importantea, batasun irudi hori eskaintzea gure gizarteari, eta baita ere gizartea atxikitzeko deialdi horretan nolabait beraiek interpelatuta sentitzea, ez? Hau ez da erakundek eta erakunde bakarrik eta konponduko duten gai bat, sarritan aipatzen dugu, hau denon beharra, arazoa konpontzeko denon artean egin beharko dugu. Tresnak aipatu dituzu lehen, bada gaur bat oso interesgarria berriz ere praktikan emakundek jarriko duena, abokatuekin daukazulako espaldi manaiz, eta egitekoen artean askotan justizia aipatu izan du da, justizia ere gizartearen isla da, abokatuen artean, ze mezu edo zer saiatzen zarete hobetzen edo ze mezu txertatzen? Beraiek daukaten funtzio oso importantea da, batez ere biktimarekiko egin behar duten akonpainamendua,
Eta baitare, justizia esparruan eta prozesu penalak izaten diren oso ibilbide neketsuak, informazio alik eta garbiena helaraztea biktimarentzat. Ze importantena da azken finean emakumearen agentzia onartu egin behar degula eta azkeneko hitza eta erabakia emakumearena izango da. Baina erabaki hori benetan bera ere nolabait onartua izateko eta konstiente izateko oso importantea da ondo informatuta egotea. Eta zentzu horretan abogatu gazteak, hain zuzen ere gaur arratsaldean ekitaldi hori zuzenduta dago abogatu izango diren gazte hoientzat, testu inguru hau azaltzea, partekatzea eta gogoeta bat egitea egingo dugu gaur arratsaldean. Justizian ikusten duzu, oraindik lan gehien egiteko dagoen esparruetako bat gisa, kasu askotan berbiktimizazioa aipatu izan du da, sententzietan edo bai bakarrik da bai, deituriko lege horren inguruan ere, nola nahiko erabilera sesgatu egin den magistratu batzuen aldetik, hor ikusten da oraindik? Berbiktimizazioa esparru ia danetan sortzen da, ez bakarrik justizia esparruan, eta justizia bada gure gizartearen isla bat ere bai, ez? Nik uste dut urratsak eman izan diela nabarmenak, eta segurazki oraindik ere emateko modukoak ere egongo dira, baina, zentzu batean, apurka geroz eta egitura sendoago dago, batez ere ulertzeko indarkeri matxistak dauken konplexutasuna. Eta formazioa sarritan aipatzen da, eta momentu honetan gure legeak, lege berriak, 2022an onartutakoa, formazioa bada nolabait printzipio bat eta bizkarre zur bat, administrazio orokorrean eta justizian barnen eta zenbat estamentutan formazioa izateko bete behar garrantzitsu bat. Bada datu bat, pertsonalki sekulako arreta piztu didana, ikerketa baten ondorio da, tratu txarrak jasandako emakume batek bataz beste 8 urte terdi behar dituela gertatutakoa bere ahotan jartzeko. Zergatik gertatzen da hori? Gaur-gaurko oraindik 8 urte terdi behar izatea, askoz ere tresna gehiago izan da? Eta adibide gisa adineko emakumeak jarriko nituzke. Askok eta askok bizitza osoa pasatu dute, biktima izaten, agian identifikatu gabe, gaur egunen eta testigantza ugari baditugu beraienak, eta nola ugaintxe begik ireki egin zaizkie, eta ikusten dute beraiek biktima izan direla ia bizitza osoan. Eta oso importantea da ulertzea giza harremanetan eta kasu honetan bikote harremanetan, sarritan sortzen den emoziozko menpekotasuna, ez? Eta horrek ekartzen ditun frenoak, gogoetak, bildurrak, lotxak eta hainbat emoziok eta sentimendu gestionatu beharrekoak gertatzen direla. Eta neurri handi batean hortik datorra arrazoia. Beste muturrean, manosfera aipatu duzu, sare sozialetan gertatzen ari den guztia, pornografia, estrategia politiko batzuk bideratu dira horri muga jartzera, debekua jartzera, hori behar du izan, datozen hilabetetan edo urtetan ikusi beharko gunukena, edo eduki hori ziurtzat eman jasoko dutela izan modu batetik eta bestetik, eta gaztenei erramientak eman aukera izan dezaten hori nola gestionatu. Ez da, iritzen zaien hori erreala ez dela jakiteko batez ere. Oraindik prozesu horretan bagaude eta segurazki diseinatu egin beharko dira hainbat tresnak horri aurre egiteko, baina egi baten aurrean bagaudela eta pornografia eduki horiek geroz eta lehenago heltzen dira aurren eskuetara. Eta benetan ondo badakigu zenolako inpakto egoten dan eta adino horietan eta ze eragina auki dezaken euren ondorengo bizitza fasetan. Horrexegatik oso importantea da laguntzea, eziktzea, eta baita ere, batzuk debekuan eta jartzen dute zentralidadea, baina baita ere oso importantea da gaztei entzutea eta gazteekin akonpainamendu hori ematea, eta zalantzari gabe muga batzuk normala dira jartzea, baina debekuraino enuke esango hortik datorrela soluzio bakarra gutxienez. Ez dukan gidoi
tokian, baina deia egunkarian edo notizia astaldean egindako elkarrizketaren arira, lehengo Twitter, sare sozialari buruz ere galdetu nahi dizut, bertako edukian egia da, eduki matxista areagotu egin dela, Elon Musk jabe berria bihurtu zenetik, eta orain eztabaida bihurtu da, eduki horretatik aldentzeko sare soziala utzi egin behar den ala ez. Eta zuk hausnarketa egiten zuen nolabait edo, plaza hori uzten baldin bada, hain justu mezu faltsu horiek botatzen dituztenei ematen zaiela garaipena. Gogoratuz gainera, mitu bezalako mugimendu askok non izan duten oihartzuna. Momentu zure kontuak zabalik jarraitzen du gaur gaurkoz. Halaxe da, eta nik uste dut gainera gogo eta hori baita ere Eusko Jaurlaritzan bere osotasunean eman beharreko kontu bada, baina garbi badaukagu espazio horiek hortik aldentzen baldin bagara, nolabait mezu faltsuk, negazionismoaren eta mezu horiek kontrarrestatzeko edo nola frente egiteko, aurre egiteko, plaza hori galdu egiten dela. Gogo eta zabalagoa da, eta ez dakigun noraino iritsiko garen, baina benetan interesgarria bada, benetan eztabaida interesgarria. Momentuz Miren Elgarresta kontua zabalik. Zabalik mantentzen da. Amaitu horretik, azaroako 25 honetan, ze mezurekin jo beharko genuke Euskal Herritarrok lotara iluntzean? Benetan batasuna behar dugula eta giza balioak eskaini behar dizkiogula gure gizarte osoko pertsona guztiei, emakumeak bereziki eta nolabait hementxe burruka honetan gizonak ere behar ditugu gure herria berdinzaleagoa izateko. Miren Elgarresta, eskerrik asko egun honen izateagatik. Mila esker zuei. Eta nahi duzun ere arte.